Bideratzi garrin eriketa, F isa berdin iru isaken eta G isa berdin logaritmo bi isaken bat badira, kalkulatu. F komposatua Gekin. G komposatua Fekin. F ber bat dela funtzio alderantzizkoa, f funtzio alderantzizkoa, eta G ber minus bat dela Gren eh, funtzio alderantzizkoa. Bueno, ziko bia. Bueno, hartuko dugu F eta G idazten dugu, eta hemen F jekin komposatua. Orduan izan behar du F jerena. F G zer da logaritmoa, orduan F logaritmoarena. Hau da, isaren ordez, FN jarri behar dugu logaritmoa. Iru isaken bosati izan berrian da iru logaritmo bi isa. Ken bat, ken Bueno, ken bost, zati G komposatu eferekin, da G eferena. F denez zatiki hau, iru isak enbo zati ba G izan behar du iru isak enbo zati Hau da, isaren ordez jarri behar da iru isak enbo zati bi. G logaritmo bada. Orduan logaritmo, bi isa, bi bider iru isak enbo zati gehi bat. Ze gertatzen da hemen argi ikusten da, ez? Bi eta bi simplifikatzen dira, bat biderkatzen, bestia zatitzen. Orduan gelditzen zaigu hiru xaken bost eta ken bat. Orduan gelditzen zaigu hiru xaken sei. Eh? Funtzio alderantzizkoa, iru ui, funtzio komposatua hiru xaken sei. Eferen funtzio alderantzizkoa, zer egin behar da? Pues, hau baldin bada funtzioa, iberdin iru isiak atibi, Iren ordez isa jarriko dugu, isaren ordez ijarriko isa dugu eta askatuko dugu. Askatzeko i, bi bazatzen dugu beste aldea, bi bideri isa berdin iruiken bost, bi isa gehi bost berdin iruik eta i berdin bi isa gehi bost sati iru. Bi isa gehi bost sati iru. Hau da, eferen alderantzizkoa. Eta jeren alderantzizkoa kalkulatzeko, bueno, hartzen dugu gauza bera. Hau da, g iberdin logaritmo bi ken bat. Isa zer izango da, iren ordez jartzen dugu isa, eta orduan isa da logaritmo bi iken bat, eta hemen askatzen dugu. Bueno, alderantzizkoa kalkulatzeko logaritmoa badakigu esponentziala daira alderantzizkoa. Ez? Hau da, amar berrixa dela bi iken bat, orduan, amar berrixa berdin bi iken bat. Bat pasatzen dugu bestaldea, amarrixa gehi bat berdin bi eta bi satitzen pasatzen dugu i berdin. Amarrisa gehi bat satibi, eta hori da jeren alderantzizkoa.